etortze gala aste nagusia, Donostiko jaiareako eta ospetxoelako eta beti torri gaizan galako, eta normalen portu negotega, hiru bizpaila hau kontzertu ditugu interesgarriak. Esperientzia oso nahi zate da, ze jende berria zautzezu, turista asko egoteia eta baiekin ere hola eta ibiltzeko, eta kontzertuk ere beti giro hona eta jendean artean. Euskizton ondo dago horretzatuta dena, orduan denen artean ondo eramatera, eta kontzertuk ere taldek ezaguna dira, eta orduan besteak ere abestu ditazketu eta disfrutatu eta lagunekin. Aurten da lehenengo aldiz beti bi kontzertu daudela, teloneroak, oso variedade handia dago. Agian gaur da kaineroago, beste egun batean poperoago. Egia esateko zona ondo dago, baina dago apartatuta bezala. Orduan jendea bukatzen duenean, joan behar da Aldezarreraino. Orduan dago hor pixka bat konfliktoa. Neria da 3. urtean atorrela aste nagusira eta kontzertuen sonia gustatzen da nire estiloko musikia delako eta jatelako gustatzen ez da enborozuan tabernetan eta egotia. Zaguzen eszenatoki handia, oso potentia, eta normalen aste nagusien askotan etortzea, lekua oso ona da, ekipua oso handia da, potentia da, kontzertu handia egondia normalean hemen, eta esate bat aste guzti honetan seguruna aste guztien hemen pasako ze kontzertu kartelak nahiko pena ez dut, nahiko talde handi internazionalak eta ona daude. Normalean honea etortzen naiz, ere giroa gehiago gustatzen zaitelako, baina sauezek da ere juten naiz, La Pegatinara jun nintzen eta zer esatekera ere. Orduan, segun ze kontzertu dauden, aldatzen dugu lagunek edo jun alde batera edo bestera. Neri giro hau gehiago gustatzen zait, ezakit. Nerekin ibiltzen den jendea ere estilontakoa da eta orduan gustora ibiltzen gara hemen.